Opa. Ei. Ei, Julian. Eu. Apa ei. Catur urbanistikoen kodera daude. Horiek bere kontzizuna izan aldezake. Ez dira, pasatu! Hau patzuek, gora Elizondo, gora Baztaz!
Cinda torren artista bat naiz.
Hau jendek eta hau bildu garena. Biba zuek! Euskal Herri osoko txokoetatik etorri den jendea ikusten dugu hemen. Eta honek baieztatzen du guk erraten duguna. Borroka hau ez dela bakarrik lekarozkoa, baztangoa. Euskal Herri osoko borroka baizik. Lozorroan ginela uste zuten, baina ez ginen lo. Eta loratu gara, landareak bezala.
Azitik ozie diote gure xaharrek, eta halaxe da. Belaunaldiz belaunaldi ereindako hazi haiei esker loratu da gaurko manifestazioa. Mugimendu guzti honen fruitua izan dadila Aroztegia gelditzea. Aroztegiko proiektuaren kontrako mugimendua, herrien etorkizunen aldeko borroka dugu. Argi ikusten dugu herri bat, hizkuntza bat, komunitate bat erasotzen dutelarik, herri osoa erasotzen dutela. Berdin du Amazonian, Kanadan, Kolonbian, Palestinan, Donibane Loitzunen edo Lekarozen. 11 erasoren aintzinean, 11 koloretako erantzunan. Hemen bilduri gaudenek, aski ongi ezagutzen ditugu halakoak. Aroztegia, AHT, Haize Errotak, Erraustegia, Itoitz, turistifikazio basatia, pelotazoak non nahi. Argi ikusten dugu ere, eraso hauek mozorro diferentea dutela. Baina mozorroaren barnekoa beti iguala dela. Bizitza sostengatzeko oinarrizko bizimoduak desagerraraztea du helburu. Lekarozen, pelotazo urbanistiko batekin lortu nahi dute helburu hori. Baztango 16. herria eraiki nahi dute. Herritarren hitza eta erabakitzeko ahalmena mesprexatuz, inposatuz. Eta ez da nolanahiko proiektua, luxuzko hotel bat, golf belaia eta 228 etxe bizitza. Herriko ondasun historiko desberdinak, lur komunalak eta herritar xumeen lurrak bereganatzeko erabilitako trikimailuak legezkoak izanen dira, baina ez legitimoak. Sinestarazi nahi digute, etxeen beharra dugula, non eta baztanen, 860 etxe bizitza huts eta 520 bigarren etxe bizitza daudelarik. Sinestarazi nahi digute lana ekarriko dutela, lanpostuak sortuko dituztela, mendez mende jasangarria izan den eta jatera eman digun lurra zementuz bete nahi digutenean. Sinestarazi nahi digute turismorako beharrezkoa dela. Gaur egun, turismoaren saturazioa kudeatzeko arazoak ditugularik. Ikusi bertzerik ez dago Xorroxinen gertatu dena. Sinestarazi nahi digute horrelako proiektuen kontra ez dagoela deus egiterik. Borrokak ez duela merezi. Ongi dakigu hori gezurra dela. Baztandik hasita, irabazitako borroka andana baditugu hondarraldi honetan. Munoako harrobia, Pikotako harrobia, Erdizeko meategia, Kisuako urbanizazioa. Atzendu gabe Euskal Herria dela Europa mailan eremu ez nuklear bakarrenetakoa, Lemoizko borrokari esker. Eta hemen gaude berriz ere. Gure lurra, gure hizkuntza, gure kultura eta gure bizimodua defendatzeko prest. Ez atzendu aberatsak 4 direla, eta gu herri oso bat. Bere etorkizuna, zaintzaz eta errespetuz josi nahi duen herria. Herritarren interesak defenditzen ez dituen biztartean, Nafarroako gobernuak herria izanen du aurrez aurre. UGEPA gelditzea erabaki politiko bat da. Baztanen, Nafarroan, Euskal Herrian eta munduan agortua den eredu baten babesle bilakatzen dira isiltzen direnak. Erabaki politiko makurren zuzentzeko ahalke eta beldurre izkin egin, eta ausardiaz jokatzeko exigitzen diogu gobernuari. Aski da, lurra, kultura eta bizitzaren defentsan Aroztegia gelditu. Ereindakotik, omen uzta. Heriotza ereite hutsean, ustu nahi dute edukiz lurra. Ustuko dute biziz, biziarazten gaituen arbolaren erroa. Ustu nahiko gaituzte, ez gaitezen izan herri.
Eta gu, bizitza ereitearen lanean, lurra gure alde. Izango gara belar txarra. Inoren bista alaigarri, baina bazter zaintzaile. Purditik atra aldiro, atrako gara berriz bizitzara. Atrako gara berriz bizitzara. Norbaitek nahi ez gintuen tokian egotiak, ez baitzuen sekula erran nahi gure tokia etzenik. Batez ere, gure tokia baitzen. Gu baikinen uzta, eta guk zor lurrari hazia. Gu baikinen uzta, eta guk zor lurrari hazia. Ereindakotik omen uzta. Baztan beti hain aberats, bere lurta bizi modu, nekazari ta beltzainek egiten dutena landu. Hemengo indarragatik nahi zaituztet zoriondu. Ama lurraren defentsa aldarrikatu nahi dugu. Legeak nahi ez duena herriak babestuko du. Legeak nahi ez duena herriak babestuko du. Nekazariak lur gabe, goflariak jostatzeko, hemengo aritzak moztu, txaletak eraikitzeko, herritarrei lurrak kendu, aberatsei emateko, baztandarron hitza xildu, Iruñetik agintzeko, lapur guziak zulora, bizi duina lortzeko. Lapur guziak zulora, bizi duinak lortzeko. Aroztegiako borrokak ondarrila betean elkartasunezko salto alimeleko bat egin du. Akampadan egon diren jende guziei, barnetik eta kanpotik, konpromisoz lanean, zorionak! Eta bai, kanpotik erran dut, zuen babesik gabe ezinezkoa izanen baizen akampada gauzatzea. Bizikleta martxa, zein ederra!
zahar eta gaztiak ere! Zein ederra den, jendeak ulertzen duelaik, lur zati jarrena ere defendatzeak merezi duela!